Lekanea Mai Tenis Klubeko jokalari batzuk Espainiako txapelketan izan ziren pasaden uztailean Zamoran, eta handik zenbait garaipen ekarri zituzten bueltan, arrakasta handiz lehiatu baitziren bertan. Infantil mailako mutilak Espainiako txapeldunak izan ziren, gainera bigarren aldiz jarraian, juvenil mailakoak ere Espainiako txapeldun bilakatu ziren, hori agian sorpresaz, eta azkenik 21 urte zazpiko taldea txapeldun orde izan zen. Gaur hemen, infantil mailako jokalariak ditugu gurekin, baita juvenil mailako baten bat ere, eta beraiek zuzenean kontatuko digute nola izan zen Espainiako txapelketan parte hartze hori, esperientzia hori, eta garaipenak bueltan Irunera ekartzea. Kaixo, zer moduz? Ongi zaudete? Bai. Pentsatzen dut, Espainiako txapelketatik bueltan, ez dakit, nolabait asimilatu duzuen garaipen horiek edo han bertan lortutakoa, edo pentsatzeko denbora izan duzue bertan, Xabi? Bai, izugarrik lorpena egin dugu, bi aldiz Espainiako txapeldunak izaten, eta Pozik zaudete bigarren aldiz, ez? Lehen urtean jada izan zineten Espainiako txapeldun eta aurten berriz ere. Ez dakit espero zenuten edo, sorpresaz edo hartu dizuen? Lehenengo aldiz, ez genuen espero, baina aurten bai lehen urtean irabazi genuen, aurten ere jakin, irabazi algenuela ere genekien eta azkenean lortu genuen. Zuen, garaipen hau garrantzitsua da, zuen lanari balioa emateko, ez? Urte guztian zehar lanean ibili zarete eta hau da nolabait errateko saria, ez? Bai, hemen lan asko egin dugu, egun guztietan entrenatzen, eta azkenean guretzat txapeldunak izatea izugarrizko lorpena guretzat da. Iker, kontatzen aldi guzu pixka bat nola izan zen txapelketa orokorrean eta final hori, ez? Dagoeneko Espainiako txapeldun bilakatu zineten momentu hori. Bai, hasieran pixka bat kostatu zitzaigun hori adaptatzea lekuari eta guzti hori, baina azkenean hau txapeldunak izatea lortu izan genuen, naiz eta finala oso parekatua izan, baina azkenean gure aldera erori zen. Zuen etorkizunerako hau pentsatzen dut garrantzitsua dela, ez? Zuek jokalari gisa aintzinera egiteko, pentsatzen dut importantea dela garaipen hau. Bai, baita ere klubarentzat oso garrantzitsua da azkenean honetako lorpenak izatea, Espainiako mailan altuenak direlako. Eta aurten ez dakit denboraldi berri honetan zuen erronkak zein diren edo zuen ikuspuntua, ez? Espainiako txapeldun izan zarete bi aldiz eta orain zer gehiago behar duzue? Ez dakit zerbait gehiago eskatzen alden hurrengo denboraldirako? Saiatzen gara iaia berdina lortzea gutxienez eta gero gehiago lortzen badugu hobeto, baina konformatzen gara honekin. Eta jakinda, Espainiako txapeldunak zaretela bigarren aldiz gainera, aurre denboraldi hasi duzue orain, eta liga ere hasiko duzue iraila bukaeran. Pentsatzen dut, gogo bereziekin hasiko duzuela edo motivatuak egonen zaretela, ez? Garaipen hauek lortuta, Xabi? Bai, nire ustez, denboraldi berri bat hastean motivazio asko daukazu, zeren berriro nizu lehen urtek lortu duzuna berriro lortu, eta hori. Bertzaldetik, juvenil mailakoak ere Espainiako txapeldun bilakatu zineten, bainatzu ere talde horren parte zara. Zuek agian, etzen uten espero garaipen hori, baina azkenean ailegatu zen, eta pesatze dut, pozik, ez? Postasuna eman entzizuela bai zuei, bai klubari ere. Postasun handia genuen eta baina gure ustez partide guztiak espero genuen irabaztea edo bigarren postu bat lortzean, zeren genekien talde hon bat genuela borrokatzeko Espainiako txapelketan eta lehenengo postua lortu genuen eta oso pozik.
Gainera, lehen aldiz izan zarete Espainiako txapeldun eta zuek ere urte guztian egindako lanaren saria lortu duzue horrekin. Berezia da, lehen aldiz Espainiako txapeldun izatea, eta ez dakit horrek ere presio bat ematen dizuen datorren urterako, datorren urteari begira. Bai, zuzaute urte guztia entrenatzen eta pentsatzen txapelketa honetan, zeren azkenean txapelketa oso garrantzitsu bat da, eta igual irabazten baduzu urte batean, gero hurrengo urtean ere jenda badaki igual zuk irabazi duzula eta igual presio txiki bat daukozula, baina nire ustez ondo pesatzen bazara eta mentalki ondo bazaude ez dago presiorik. Aurkarien aurrean ere gainera, bertze maila batean kokatuko zarete helduen urtean, pentsatzen dut? Bai, azkenean jendea adibidez Espainiako txapeldun baten kontra jokatzen badut ez dauka presio bera edo mentalki ez dago ondo. Baina guk igual sorte horrekin jokatzen dugu, baina guk gure txapelketa egitera joaten gara eta lorpen handi bat lortzeako. Garaipen honekin ere orain ezin zarete erlajatu, garaipen bat da, poztasuna ematen dizue eta hor gelditzen da, Espainiako txapeldunak izanen zarete, baino lanean segitu behar duzue, hori berriz ere errepikatzeko eta ligan ere edo individualki edo zuen lana eta sari gehiago jasotzeko. Bai, guk ja saria daukagu, baina gero ere sari bat lortzea, gero igual individualki jokatzean, igual motivazio gehiago daukazu zeren taldekidekin jokatza, igual ez dakit, baina igual hobeto jokatze egiten dizu. Motivazioa da ligan eta denan jokatzeko. Eta zuek ere, hurrengo urteko helburua izanen da garaipen hau ere errepikatzea, edo behintzat horregotea aurkarien aintzinean, puntu bat gehiago eta Espainiako txapeldun izatea berriz ere. Bai, guk badakigu aldugu egin oso ondo, baina da urteko garaipena lortzea eta gero individualki oso ondo egitea eta txapelketa bat egitea.